lehenenga serie, zan etorzen ottobrian hauta sortzixe edo, festo zana, etorzen Iturriñora, Mazarri edo mendipunta, handik eurrula, hori bera, Blanco, Bixamon etorrek, Bixamonien, gantisa, hiltzerue, militar gantzise, zaitik reget, fragondo, bestaltiek. Milizianoekin. Etorri gati gora, kamino gora, baporta, egitze tiro eta tiro egitzenin, eurro baser zen, ostora izutu zen. Handik eurra, jota kristelok eta bentanok eta apurtza zuen. Jota itxuri kuartela eta euren txedo, dana jota kristelok eta kristok apurtu, inoran zartau ez, inoran ez. Gero, handik ebakoa jo zen makina, ebakoa jo zen gabazut eginen, ganagatuko ganazki. Zenak, kotxe berinda gota zide, haitxen laguntza ben, ganateko egin. Garga burtu zen eta ganateko eta markina. Markina eusen ganaguk urlon. Eta beste bat agartxian telarra onteko lehuen, euko lehuen. Gandetxeak hiltzerue, gerriaz izan egunien. Txarro gandetxeak egun foraka oso egin. Unagin. Gudaritzekin? Osa, gudaritzekin. Kamino gora badoie, da egitzen goji tiroka. Eiban gure txian ostara izuto. Handik aurra, jota kristelok eta kristoto danak apurtu beti goxina, damba. Hauza, zenbaz. Itxasotik ostara eguen da Zamora oso luten zartan bomba. Bomba asko itxasotik da. Bai, ega, han inorre ez ben hil orta. Bueno, nik esaten da. Orduko bomba errementa izun ala gai, ja, margine dezen baziote gauza. Baina, ez ben errementan bota eta ez ben errementetan, bota sartut egitut, Egortan hasi, amazan ahunda tigo, egorlan atigo eta zaparra egizteta, egitzetan sartu. Hartu edo, indierra edo, talalako hartu, sartu zei, berindauen da, horretua. Rako guxu, azpen. Azpen ez da, azpen zartuntzen. Kobazulu? Bai, kobazulu. Osteine, hausia zera, erlojuan azpixen, kalin, erlojuan azpixen. Eta antorrin. Han behetzen bomba jota osteine, agau. Zarratu dagoen, zakokin. Ondarra zibien die zarratu da. Arxe gote egin, beti, kampai eta zera gote egin, ju, arxe barrue. Ez zan sekolo bomboak betorrit, gu olabarren txino ginen, pixuen, da Clementin jana gauzai. Koxalde, taberni edo, barberue, bestalde. Antxe pixen errazten sartu den bombia, esportu ez, ostine, etxe pixen gautu guzti. Sartu bombia, etxe pixen errazten da, esportu ez. Nan hause, Gunzan, hemen sartu eta gero, makine emizeginela, Gunzan Asturiasa edo, zenak trintxera gina. Asturiasa edo, horrezen, nana kanpoa. Bilbo bina dutza Gunzan. Autobusen agortan ez gerruen nire autobusen, sartu eta autobusen guntzen, zazpi urte etxabari egin zunak. Gunzan horzier da zazpi urte erutxuen. Ega gortan ez, notxe begerro alein sartu zen kotxien, kotxea laundu ontzen da Gunzan, ega gehiago notazio baiz zazpi urte.
Otuz ipese. Atza tortzen ezautu ez, hauen azpeltzen, tabernan, begotxain harro gentzen etxean. Azpeltzen, horrelo da. Haitxe, begotxain harro gentzen ebil da, bombi ondo da, haitxe ere. Bueno. Esto zinez entzun? Nik hilea entzun dugu, hilea zerin, Hortulon. Hori zela entzen zan? Hortulon eixeu zan, iruneska lau edo gazti, da osabie. Da, etorri ezin soldauek eta teninte bat. Sartu di pistolak imarroe, gabi, da Hortulon bentan ba. Esko beti astiru eta garbi. Ez tenintie, gine bat. Da gero sartu ben, karzelan zela. Hortulon sartu ben karzelan. Austu igoi eguen karzeleru. Da, horregoen karzelan da gero, gero handik aurra, gero ez da zepasik ezen. Zaurre, akordazi, Barso bile, Hortulon bile, gabi. Da, aspena hundi, aspe basarde, da, goxin ikusi aspe zera gazten. Piperra gazten solunde. Oye, has visto a Hortulo hoy? No, piperra, Hortulo no, pero piperra sí. Eta kartzelan Hortulo guntzen. Beitxo. Kartzelan, gero ez da jemendi nahi duen, gero atzabasarra. Guginen da ez da, baina Hortulo guen kartzelan marginen, da usteko guen atzaintzen. Eskapagoi banak mendi. Haiti biltzen Barsoa, has visto Hortulo? Hortulo no, pero piperra sí. Eskapagoi banak mendi eta lehen esan da Hortulon bile biltzen. Oin gero ez da, larrena eruen edo zer. Gero goxe, gero aldean dugu mendi eta ez da, zeibet. Bueno, soldo bat zezan eguzten, soldo urtik hartxinatik golu eguzten da handik akarreire. Han, nebetxezen, errexen zer gitxik uste zen. Refugizun. Orduan kanpai jutuen da ari refugizura. Lehen ezone ondarraz da zakuk intapotu da beltie, baina esan bertan ezertu, sekulo, ustela sartu zubaltzeak hau, danak ari atxe. Azkareko gune? Bai. Azkaren hortxe diak orduan ezauze, soldo zelan torzin, orgora guzelea, danak. Gero Gernika barik edo atrapaitxuen. Hoi erdotzan orduan eguen zenak, frankistak. Erdotzan da, menuin bidie zartu diren. Hortik gora bote gutzen kabalia eta kabaliuk da, amigola, danak. Hori akarretik bagatu zuen zerak, soldo egin oda sasien. Eguen amigora hoi izan, baina erdotzan beste izatu dugu zen, frankistak. Eben amigora hon. Laiztuen otzarabi, zerak aztuen otzarabi pistolaz beteta. Da nik ono horre ifuntu hitio bat bizio eta hartu de pa. Ezkarretu hau zen, desesperu zen. Egin du pistola gine. Tiro gez, baina. Jo, olgetan. Tiro gez. Egon bazan karreote, akabo. Peskaetxeago zelan onduen. Oine kantoien hartzen dugu, haintxeun zara, otzarabi. Guk hartu handik eta bat abestiek. Karretu zan, ez utzi zan. Horazar bai. Horazar? Da besti be, haukuen soldo gauza zineko, aixen sartu zaleko, gandixen sartu zan handik, da arrezko handik alde arte,
eta kristelok eta dana aportu zuen, goitu bera tiruga. Da gero, handik urte mordue, edo hil mordue, erreiben. Azkenin erre eta erreta. Basar zeiben, tiruga eta gero azkenin eiben, bomba bota eta erre. Olazar kapitan eguen. Bai. Da, hartu soldadu eta juna izan Larroskain goibia. Larroskain goibun bestia, arreketiok. Ateko dut, inoge bakaro, krabi bierrati dut, da, haze Manol bakarra itxeguina, gamoran hartotzan da, arriba da, haze zaparradan da, atiei botati hori janka, Olazarrek. Orduan zain horretrako. Gero Olazarrek, eiban Larrengao kartzeliarra zerdu, atrakau. Un soldo bordu bat ez da Larrengao kartzelana eusen barron eusen Presuk. Gaitantarrak eusen, Jose Leitzueitan, argeixun, Olazarrek ata. Ekarrean etxuan gabarra juguine, juguan egin Jose Luis. Ari da gauzioia zertu arte. Gauzioia arra arte. Gero fraga osatu zaren indierrok eta hartu duk eta danak entrego biztezin. Bat baina oipez da, zebez da, razionamentu gure txusku bat amutu ben, txusku bat bautxan zat. Itxu hartzen nioen eta Razionamentu. sindikatu edo zigin botu. Antxe pokaño bat, edo zer bat, bautxan zat bat, rosiek bat. Multi de baute, Zeran? multi de baute. Zer gaitxik? Amorteiko zagarra, hai itzela, ez da izara izela eta zazpi, zazpian zan ibiaren zazpi. Haitxo bat egin du konversazioa, oio, bixar gapo biho, ikusta. Bueno, korkostei behartio edo korkostei txabarriku egunan, raketiak hau. Kontautze, barzo gehi. Bixamonin barroe. Ni gaga mabiztan egin nuen, bestik aurrutik. Gaga mabiztan hune, ia esan nama nik bixamonin noila. Eta hola esan egiten. Esan bada, iman dira, edo zain hamburuten osaba da, osaba. Ena gulan ez ere. Bile besta. Bile besta egin du, hausada, edo izan. Aitxe. Enan da gaurra honetan betzu usten ere, izan. Ipe prepez,